Atxein harturik nago dutanean jakin adiskide berri bat duzula zuk egin. Zoaziaren gana hartzazu atxegin ez dezazu lanita sekula galdegin. Belardiko ekosistema. Belardia belar asko egoten da eta bertan eta hori ikusten dute animali belarko lehena. Ekoizlea, garia, belarra. Den maitoko kontsumitzilea. Ontzia, bere eta txaria. Gari zineko kontsumitzilea. Eaure altxoa hartzia. Guruze garen tokia. Natur ingurunea. Inguru udalerria restaurante diren artean zabaltzen da. Gurasoan gaia eta kontzia nahi. Biak eta bat egin batek zintzuri batia. Inola zintzuri. Gurasoan gaia inola eta nola Errekauen bojalean lur lauka zabaltzen dira egun eta honetan maila handiko ekosistema. Olaberriko ere garrantzi handia du. Udalerriak itxura fisikoa. Aiakoaldia gora egin aldatu egiten da orain arte eskualdeko pasaiak, belarriak, urtadiak eta pindiak nagusten aldean. Udalerriko landaretza oso handitzat da landare natori dagokienez. Landarea. Landare unitate nagusi. Larreak, zoroa eta idatzia. Belarriak, umur. Landare unitate naturalak. Ametsak, habitzak. Zutaz galdegin gabe luzaz bizitzeko, sobera zaitut maite holak idatzeko, ek harriren dautzute erreport. Gu sabana aurkeztuko dugu. Ni animalei buruz hitz egingo dugu. Sabanako animalia hauek dira. Krokodiloa, lehoia, elefantea, leporuzea eta abar. Ni landarei buruz hitz egingo dugu. Sabanan belarri txikiak daude eta oso politak. Aimaretan sabanako temperatura aurkeztuko dizuegu. Sabanan aurkitu dezakezue landare lehorra eta zuhaitz mota asko. Sabanan normalean 33 grado gutxi gorabehera ikusten du. Ez du euri asko egiten. Eguzkia baizik. Ni gaua aurkeztuko dut eta zuhaitzerik handiena da. Enborra oso larria dauka eta oso altua da. Altarrak oso txikiak dira eta Madagaskarren aurkitu ahal dute. Franko ez izan askiflako hoien sinisteko. Basamortuko bizitza antolatua. Basamortuak portu hegalituak direla egia da, baina ez dira hilak. Nahiz eta bizilaneko urria izan. Landare eta animalia batzuek lunbat estrategiak baliatu lortu dute guretzat egoera bide galduza horietara egokitzeko. Dena dela, basamortuan 250 milimetro euri egiten du. Basamortuan aurki dezakezu landareak, palmondoak eta kaktusak dira. Hau basamortuko ekosistema lehorra da.
Ez da erreportarik ez arartekorik, amodio fidela gibel dezakenik. Urdesako ekosistema azalduko dizuegu, eta temperatura. Ibaietan temperatura 4 gradu baino gehiagotik ez da igotzen. Ura batzuetan ura epela dago, baina neguan izotzen da. Ni landari buruz hitz egingo dizuet. Urdezan landare batzuk daude, adibidez, alga, nenufa, Nicoides pentata eta gehiago aurkitu dezakezu. Eta bukatzeko ni animalei buruz hitz egingo dizuet. Urdezan animali asko bizi dira, adibidez, trutxak, izokinak, orokak. Eta ur-jauzi batera joaten bagara, animali asko aurkitu dezakezu. Oso ondo. Baditu biek hitzemanik, ez bainuen pentsatzen holako xangrinik. Basoak lehorreko ekosistema dira. Zuhaitz asko daude eta elikagaiak ematen dizkietelako amona. Basoan zuhaitzak guztietan daude. Lore asko daude, irispen asko dute, algak oso handiak dira, eta basoa oso zabal zuhaitzen dira. Ekosistema batean organoak ekoizleak ekosistema ekoizleek elikagaiak kontsumitzaileek ordea lotu egin behar dituzte elikagaiak. Ekosistemetan elikadura harremanak elikakatea eta elikagaztaren bidez irudikatzen dira. Landareek ura eta argia behar dute bizi, gauza bera gertatzen baino. Horiek ere bizigai dira ekosistema. Ekosistema toki bateko ezaugarriak eta bertako izaki bizidunak osatzen ditu. Ekosistemak bi osagai dituzte, bizidunak eta desegokiak. Ni horrez daite fida orain munduari, aintzinetik ederta gibeletik irri. Hala egin dautate aspaldian niri erreportak eginik. Urdatzeko ekosistemak zehindo dizuegu. Benetan ni animalien buruz zehindo dizuegu. Urdatzeko animali hauek urdatzikoak dira eta mota asko daude. Adibidez, marrazoa, arraina, izurdeak eta abar. Marrazoak arraina jaten dituzte, eta besteak itsasoko landareak jaten dituzte. Orain sarietan landarei buruz hitz egingo dut. Landare hauetako batzuk itsasoko animalientzako onak dira. Adibidez, algak, koralak eta abar. Eta bukatzeko aldi honetan higiene fisikoaz hitz egingo dugu. Neguan eta esagunean zurkadura egiten ditu, eta goiko aldean 10 gradu, eta batzuetan itsasoa izozten da, baina ez desegoki. Udan itsasoa 18-20 graduetan egoten da. Itsasoko leku sakonetan 18 gradu egiten ditu, eta goiko partean 20, eta horrela bukatu da podcasteko aurkezpena. Oso ondo. Urdesako ekosistema. Ibaietan, erreketan, antxiretan osatzen dira besteak beste. Erreketan,
honetan ditugu ibaiak, gorrontziak, zurrundak, besteko ura eta akuiferoak. Ur-gezan ez dira animali asko bizi. Gehienak ur-gazean bizi dira. Hau izan da gure ur-gezako informazioa. Basamortuko ekosistema. Animaliak. Benetan esango dizuegu zein animaliak bizi diren basamortuetan. Ez daude animali asko, baina batzuk daude. Adibidez, gabel bat, eskorpioiak, kolpe handiak eta nik landareak aurkeztuko dizuet. Saharako basamortuan kaktusak, palmondoak, kaldobiloak daude eta landare gehiago ere. Nik klima esango dizuet. Saharako klima gehienez 28 gradokoa da eta gutxienez 18 zero egunetik gauera oso temperatura aldaketa handia dago. Eta bukatzeko aurkeztuko dizuet basamortuko gauz bereziak. Basamortuetan gauz bereziak daude. Adibidez, animaliak ero asko aguantatu ahal dutela, ero asko duten dira. Hau izan da Apartamentiko lili, hoa ezkontzera, bera belagunez eli, etorrik gera, ororen lera, erakustera, ez gero eta muso egin eskatxartera. Animaliak non daude? Urraren ur-gaziaren gehiena ozeano eta itsasoetan dago. Itsasoko izenek itsasoan egoten dira, besteak beste itsasertzean koralizko baketak eta itsasabal. Zer dira ur-gazeko ekosistemak? Tortu batek eta tortu horretan bizitzen izan diren sartu dute ekosistema. Ur-gazeko ekosistema alegia da. Itsasoak urraren bidez estaltzen ditu. Zer da alegia? Lehiak bi animali zerbaitegatik lehiaketa egitea. Horreri lehia egitea deitzen zaio. Zer da lankidetzak? Bi animali laguntzen badira, lanbide jasotzen du. Ur-gazian animali asko bizi dira. Fokak, arrainak, marrazoak, olagarroak eta abar. Goierritik Temperaturei buruz hitz egingo dut. Basoan klimak dira. Udan 30-10 gradu bitartez eta neguan 0-15 eta 5 gradu bitartez. Ni basoko animaliei buruz hitz egingo dizuet. Basoan animali asko daude. Koala, Australian, otsoa, basurdea, Gipuzkoako basoetan bizi dira. Eta beraien artean